Lehendabizikoa izan zen exoplanetak, aurreko asteko izan zen klima aldaketari buruz, eta hau ikuko dugu, argi eta garbi eta ekarri dugu, hain gai garrantzitsua dena guretzako, eta ez bakarrik guretzako, gizarte guztiarentzako, eta pentsatu dugu, ba, oso garrantzitsua zela dena jakiteta, ez bakarrik zientzia eta teknologia fakultateko, baizik eta kampus osokoak ere, bai horregatik denak deituak izan dira, ikusirik, egin den arantzadik egin duen lana, ikaragarria dela, ate berriak zabaldu dituela, eta gainera, hainbat kasutan, hemen ere bai, erroak badituela gure fakultatean ere. Eta aurkezpena Arantzadiko indusketaren burua aurkezteko, ba, hitz emango diot Arantza Aranbururi, fakultate honetako irakaslea, eta oso ondo ezagutzen duena gai hau, eta berak aurkeztuko du. Eskerrik asko, Arantza. Egunon, eskerrik asko, gerturatu zareten guztioi, txaloak beraientzako dira, nirea ia ez da ezer. Zorionekoak gu, gaur, Irulegiko lantaldea hemen gurekin izatea gaitik. Meritua ez da nerea, meritua Zientzia eta Teknologia Fakultateko dekano den Fernandorena da, berak egin zituen lotura lanak, nik aurkezpena egingo dut, baina eskerrik asko lotura hau egi bihurtzeagatik. Ikerketak ospea ezohiko aurkikuntza bat egiten duenean izan ohi du. Eta hori izan da Irulegiko eskua eta bertan idatzita topatu dena. Aurkikuntza, ustekabeko aurkikuntza bat. Baina horrelako lanak ez dira inoiz azarez edo ezustean topatzen. Eta ikerketan egindako aurretiko lan luze eta ilun hori, gizartean oharkabean pasaoi da eta sarretan instituzionaldetik ia laguntzari gabe. Ia aparteko mundu batean bezala. Irulegiko adibidea herritik eta herritarrekin batera sortutako proiektua da eta hau da goraipatu nahiko nukena gaur. Ilusioz eta gauzak egiteko adorez eta indarrez betea eta bolondrez ugari auzolanean izan dituena. 2007. Urtean, okerrez banago, gerturatu zen Irulegiko alkatea, Arantzadira, aholkularitza eske. Bazuten eta badute Erdiaroko gaztelu bat, Menditontorrean eta Magalean herrixka bat Burdin Arokoa. Eta aurten 75. urteurrena ospatuko duen Arantzadi Zientzi Elkarteko Juantxo Agirre Mauleonek, bera, UPV eta EHUN formatua, arkeologia saileko kide eta idazkari orokorra dena, udalerreko eskaerari heldu eta urtez urte herri eta ingurukoekin bolondresekin batera, Irulegiko ondarea berreskuratzen ibili da pausuz pausu eta isil-isilik ia oharkabean. Diru askorik ez izan arren, udaletxeak ere urtez urte utzi dio bere ekarpenari eta Arantzadik, sarritan unibertsitate edo erakundetako pareta zurrunek errazten ez dutena bideratu du. Hau da, urtetan ongi erein eta landutako unibertsitate ezberdinetan formatutako ikerlari gazte eta izate anitzeko kuadrilla batzea eta Irulegiko ondarean berreskuratzen lanetarako lanetan jartzea. Hor ditugu arkeologoak, historialariak, topografoak, arkitektoak, eta abar luze bat, eta hoien artean gure fakultatetik eta gainera gure jakintza arlotik pasadiren Eneko Iriarte geologoa, gaur ez da gurekin, baina bera izan da fakultatean formatu, doktoratua ere gurekin egin, eta geoarkeologiako lanetan gidari edo ibili dena. Fizikako, geofizikako lanetan ere Ekine Gartzia, fizikaria bera, Konplutenseko Unibertsitatean ikasketak egina, masterra Frantzian, handik eta hemendik jirabueltan esperientzia ugari eta lan gehiago eginez ibili dana, eta dabilena, baina doktoretza ere gurekin egin zuen, gure sailean, nirekin, eta bera ere geofizikako lanetan ibili da Irulegin.
Eta nola ez, Maikin Aiestaran ere, Gasteizko Letretako Fakultatean Historiako graduak ikasi, gurera kuaternarioko masterra egitera etorri, eta masterra mailerako lana elkarrekin egin genuen, bueno, elkarrekin, berak egin zuen eta nik ikasi, eta gaur Irulegiko Indusketen arduradun dena doktorego tesia egiten duen bitartean. Beti, Maikinek, taldelana goraipatzen duen arren, ez da makala izan berak hartutako ardura. Gazte izanik Indusketa baten lanak aurrera eramatea ez da inoiz erreza eta Irulegiko kasuan ez da ere. Eta ez da ere aurkikuntza eta gestionatu beharrekoa ere. Beha jonda izula. Nork esan, mala bitarteko, tontorretara begira ibili gineneko hartan, Irulegikoan zorioneko eskua egon zitekeenik. Eta txokolateak bezain une goxuak ekarriko zizkeunik. Ikerlari gazte guzti hauek, herritarrak eta bolondresak, aholkulari jakitun ugarirekin batera karteleran dituen lantaldea gurekin izatea, niretzat ohore bada. Irulegin aurkitu dena, zorioneko esku txiki bat izan arren, urrats handi bat eman duzue. Zentzu askotan. Eta batik bat, ikerketa egiteko moduan. Zorionak, eskerrik asko, gaur gurekin izateagaitik, eta zurea da hitza. Beno, ongi aitzen da dena, bai, lehenik eta behin, mila esker aurkezpen honen gatik, eta, da bueno, etxean ere, ba, hartu gaitu zuelako, ez? Letren fakultatean bai, baina fakultate hontatik ere pasea gara, Arantzak errandu bezala, eta hemen ikasi genuen, bueno, geologiaz ikasi dugun apurra, eta momentuan ezpagenekien ere, gerora, benetan baliagarri izan diren jakintzak izan dira, nahiz eta oraindik noski ikasten jarraitzen dugunez. Eta bueno, ohore handi bada ere, guretzako hemen egotea, eta bereziki niretzat, ze egiazki zuek zaudeten tokian ikusten naiz, eta oraindik ere ikasle naiz, beraz, zuen tokian ikusten naiz, baina gaur egokitu zait, hemendik solastea, ez? Eta solastea, talde baten izenean, bai, ni hemenago, bai ardura hori badut, zuzendaria naiz, baina motxila astun hori, ez da hain astun egiten, ondoan ba, laguntza haundia denean, ez? Eta batez ere, ardura hori, ba, benetan urte luzez ikerketan ibili den jende hori denak laguntzen gaituenean, ba, ardura hori pixka bat apaltzen da, lasaitzen da, eta noski gauzak hobeto egiten dira, ez? Eta beraz, ba, beraiei ere, lehenik eta behin, talde guztiari eskerra ere, bai. Eta ea ba, gaurko azalpen hauekin, Irulegiko eskuaren inguruan, ba, testu inguru pixka bat, emateko gai naizen, ahalik eta modu ulergarrienean. Bai? Lehenik eta behin, kokapen geografikoari begiratu hartzaio, bai? Edozein afera historiko kokatzerako orduan, beharrezkoak dira kokapenerako kokapen geografikoa eta kokapen kronologikoa, bai? Beraz, kokapen geografikotik hasiko gara. Ikusten duzue, Irulegi non den, hemendik Bilbotik zehazki 100 kilometro ingurura kokatzen da, ez dago guztiz Ebro bailaran, bai? Ez dago erabat Ebro bailaran, ez dago erabat Pirineoan ere, bai? Ez dago Kantauriar isurialdetik hurbil ere, eta ez da ere Akitaniako lautadan, tartean dago, bidegurutze batean, hemen ikusten duzue. Baiara aurre Pirinearretan. Eta pixka bat zumari ampliatu ezkero, pixka bat gertuagotik begiratu ezkero, ba, ohartzen gara, badituela bi baiara handi, bai, Iruñerria alde baten, hemen hau Aranguren da, Iruñerria zabaltzen da haratago, eta Agoitz Irunberriko pasabidea bertze aldean. Eta kokatzen dela, bi baiara handi horien
artean. Bai? Eta kokapenari begira ere, oso garaiera altuan kokatzen den herrixka da. Bai? Ez da bat ere ohikoa hain garaiera altuan kokatzea ikusten duzue, ia 900 metrotara, eta gaur egungo herri altuenak ba hor daude, 600 metrotara, 500etara, eta garaiko Burdinaroko gainerako herrixkak ere, hor kokatzen dira, bai? 600 metro, 500, hain altu dagoen herrixkarik Iruña herrian ez dago. Beraz, hori bada ere kokapen estrategiko bat, batez ere inguru guztian, bere inguru guztian, 360 gradutara, ikusteko aukera ematen baitie, eta hori garrantzitsua baita, historiako zenbait garaitan, inguruko baiarak ongi kontrolatzea. Beraz, gune estrategiko bat. Baina, ikusten duzue, ze bistak dauden, hortik ikusten da Iruña herria guztia, baina Irulegiko aztarnategiak baditu bi fase nagusi, kronologiari begira. Bai, kokatu dugu espazioan, oain kokatuko dugu pixka bat kronologian. Eta bi fase hauetan, Arantzak ere ongi aipatu duen bezala, lehendabizikoa ez da gaztelua, baina gu lanean 2007an hasi ginen, eta 2007-tik 2017-ra gazteluan jardun gara lanean. Bai? Hemen ikusten duzue, goiko airetiko irudi bat, eta noski, lanean hasi ginenean, etzen horrela ikusten, lurpean zegoen dena, 10 urte pasa ditugu, gaztelu hau industen, eta 10 urte horien ondoren, berreraiki ahal izan dugu, bertako gaztelu honen historia, Irulegiko gazteluaren historia. Alde batetik, iturri idatziak landuta, eta bestetik, iturri arkeologikoak noski. Eta Irulegiko gazteluaren kasuan, bat datoz, bi iturri hauek. Eta ikusten duzue, kolore ezberdinetan, elementu arkitektoniko ezberdinak, garai ezberdinetakoak. Ze Irulegiko gaztelua, 11. mendean errege aginduz sortzen dute, eta 15. mendearen amaiera arte, 1884 arte, irauten duen gaztelua da, Nafarroako konkistaren atarian, bai, nahita, suntsitzen dena. Hau da, gaur egun ikusten dugun aztarnetatik, proposatzen dugun berrera ikuntza. Hau da, 15. mendeko Irulegiko gazteluaren itxura. Horrelako zerbait ikusten dugu, baina noski gaur ez gara gazteluaz hitz egitera etorri. Bai? Badituelako Irulegiko gaztelua, baina baduelako ere Irulegiko mendiak, Burdinaroko herrixka. Eta hau da, Enrique Lekuonak 2007an, hasi ginenean, egin zuen berrera ikuntza bat, noski, hau, denborarekin gaur egun aldatu da, baina gustatzen zait jartzea ere. Bai? Eta herrixkak, ba, Burdinaroko herrixkak, badaude Euskal Herrian, ikusten dituzue, haunitz. Bai? Hemen bi koloretan daude, puntu hauek, gorriz daudenak nolabait ikertuak izan dira. Ba, miak eta zulo txikiekin gehien bat, gutxi izan dira, indusketa eremu zabalak, barne biltzen dituztenak. Baina, gorriz daudenak dira ikertu direnak, eta urdinez daudenak dira soilik identifikatu direnak. Oda, mendira joan, eta toponimiaren bitartez, material batzuk lurrean azaldu direlako, herrixkak daudela, badakigu, eta horrela inventariatuta daude. Baina ikusten duzu zenbat lan dagoen egiteko, eta batez ere, mendialdean. Bai? Eta mendialdean, eta hemen oraindik utxune bat ere bada, ongi begiratzekoa, eta hemen iparralden ere, noski, zenbat urdin dagoen, ez? Beraz, oraindik lan asko daukagu egiteko. Baina zentratu gaitezen, Irulegira itzulita berriz, eta lasai, testu askoz gehiago ez dago, eh? Hau da, gehientsuna dagoena. Ezaugarri orokor batzuk aipatzeko Irulegiren inguruan. Ba, Irulegiren berezitasunak, badira bat baino gehiago, baina berezitasun bat badu eta da denboran duen jarraikortasuna. Bai? Irulegiko herrixka, herrixka txipi bat izaten hasten da, 2 hektarea ingurukoa, eta hasten da, Kristo aurreko 1200 eta 1200 inguruan, brontzearoan hasten da. Bai? Brontzearoan ez da oso ohikoa herrixkak hain altu kokatzea, baina hor dugu hasiera bat. Eta bilakatuz doa
Burdinaroan sartu, Burdinaroko lehendabiziko faseak, gero urrengoak, eta 1400 urteko bilakaeran iristen da ia-ia hiri bat izatera. Ia-ia diot, ez delako hiri, erromatar terminoetako hiri bat, baina bai, garai hortako proto-hiri bat edo aurre-hiri bat izango litzatekena. Eta azken fase horren ezaugarri berezi bat da abandonua. Eta gero helduko diogu horri, bai? Guzti hau, ikerketa hau, ez da Aranzadi Zientzia Elkartetik bakarrik egiten, lehen taldelana aipatu dut, baina hemen berriz ere, erakundeen arteko taldelana ere, azpimarratzekoa da, bai? Ni hemen nago, eta etxean nago, hain justu, beka bat, EHU-ko beka bat ukandu dalako, eta ikerketa talde, aurre historiako EHU-ko ikerketa taldearen barnean nagoelako, ez? Eta horretaz gain, noski, baditugulako lankidetzak bertze zenbait erakundeekin ere. Eta horrela, albidetzen dugu proiektua zabal hartu alizatea, ez? Hemen duzue, Irulegiko aztarnategi arkeologikoa. Beltzez inguraturik dagoen eremu hori dena da, 14 hektarea dituen eremu hori dena da, Irulegiko aztarnategi arkeologikoa. Tau nola jakin dugu. Lehenik eta behin, azaleko miaketak egiten. Hau da, mendira joan, eta ikusi, lurpean, lurraren gainean, ia materialik badagoen. Noski, bigarren mailako posizioan dauden materialak dira, ez daude jatorrizko posizioan, baina honek ematen digu lehendabiziko hurbilpen bat egiteko pista haunitz, ez? Eta ikusten ditugu, zenbaitetan, material zeramikoak lurrazalean, ikusten ditugu zenbaitetan ere egiturak izan daitezkeen zerbait, eta guzti hori dena kartografiatzen dugu. Ikusten duzuen, eremu guzti hontan, bai? Eta atentzioare deitzen du, ez dela bakarrik garaiera, aztarnategi honen ezaugarrietako bat, baizik eta baduen defentsarako ezaugarri berezi hori, amildegiak, egiak inguratzen baitu. Beraz, lehendabiziko miaketa horren ondoren, proposatzen dugu ondoko zonifikazioa. Lehendabiziko eremu horretan, gaur egun Erdiaroko gaztelua kokatzen da, mendiaren gailurra da. Bigarren eremua da, arkitektonikoki, aztarna gehien, erakutsi dizkigun eremua, eta gaur egun horrari gara batez ere lanean. Eta hirugarren eta laugarren eremuak, hain ongi ezagutzen ezpaditugu ere, hasiberria garelako ikerketa honetan, badakigu aztarnategiaren parte nola bait bazirela. Bai, bertan bizi ezpaziren ere, arresiek babestutadako inguru bada, eta behar bada bertan laborantza edo abeltzantza egiteko lurrak izan zitezkeen, baina hori, utziko dugu, etorkizunean ongi begiratzeko. Eta zentratuko gara, bigarren eremuan. Herrixkaren bihotza deituko diogun eremuan. Eta eremu hau da, oberen ezagutzen duguna. Ez dakit hortik ongi ikustera iristen zareten hemendik ere. Bai, hor bada. Arantzak ongi aipatu duen bezala, etxeko unibertsitateko tesia egin zuen Ekine Gartzia, hor dago ere. Berak eginiko miaketa geofisikoei esker, kasu honetan miaketa magnetikoa da, bai? Bertan ikusten dira, begi trebatuekin noski, egiturak, kaleak eta lur mugimenduak. Eta lehenik eta behin egin genuena hori izan zen. Bai? Ez itxu-itxuan joan, baizik eta jada plano honen gainean lan egitera. Eta plano honen gainean, gero noski, testeatu beharra dago plano hori. Ia interpretazio, balizko interpretazio horiek uste den bezala diren, hau da, egiturak ikusten ditugun tokian egiturak dauden, lur mugimenduak dauden tokian lur mugimenduak dauden, bai? Eta hortarako egiten ditugu, irudian ikusten dituzuen bezalako, zundaketa geoarkeologikoak. Bai? 5 zentimetroko zabalerako laginak ateratzea da, gu arroka maila, geologikora arte iristen gara, hori da gure interesa, ez? Maia aurretik dagoen maia antropiko guzti hori dena. Eta
Hor ikusten ditugu, ba, irudian ikusi dezakezuen bezala, ikatzak, adobe erreak, lurzoruak, eta horrelagoaz, pixka bat, egindako plano hau zehazten. Baina noski, ez ditugu zundaketak bakarrik bigarren eremu horretan egin, aztarnategi guztian egin ditugu. Bai? Zundaketa geoarkeologikoak nahiko errez egiten dira, eta horregatik luzatu genuen kanpaina aztarnategi guztira. Baina ez da aski, ez? Hori gero, are gehiago zehaztu daiteke, eta ongi ikusteko horre, hori are gehiago zehaztu daiteke, begi hutsez ikusten ditugun litoestratigrafia hoiek, bai, hau da, hor ikusten diren, irudian ikusten diren maila ezberdinak, geokimikoki nola diren. Bai? Eta beraz, hor ikusten dira, elementu batzuk, bai, aluminioa dela, silizea dela, edo beste elementu organiko batzuk, nola erantzuten duten estratigrafia hortan. Eta beraz, begi hutsez egindako litoestratigrafia hori baino zehatzagoa, zerbait zehatzagoa egin dezakegu, ba kasu honetan fluoreszentzia eginda, bai? Gauza hauek ikasi nituen oso gainetik hemengo fakultate honetan eta benetan baliagarriak gertatu zaizkigu Eneko Iriarteren laguntzarekin, nola ez? Irulegiko estratigrafia zehatza kokatzeko. Baina 5 cm diametroa duen laginetan ez da material askorik biltzen, errekuperatzen, ez? Eta hortarako jada indusketak egiten ditugu, horreatik gara arkeologoak, eta ikusten duzue gorriz dauden puntu horietan miaketa zulo txikiak egiten hasten gara. Metro bat bider metro bat, metro bat bider biko zuloak, sakontasun handikoak, bai? Zundaketetan ikusi dugun estratigrafia hori bera testeatzeko berriro, eta materialak biltzeko noski. Baina baita area zabaleko indusketak ere, gure kasuan Gaztelua bera, Gazteluan egindako lanak ala kontsidera daitezke area zabalekoak, eta gaur egun Herrixkan gauden eremua ere bai. Adibide gisa ikusten dituzue, hau da 2018an hasi ginenean egindako lehendabiziko kata hori, gero hau zabaldu eta hau bihurtu da. Bai? Eta sakontasuneko beste kata bat ere bai, estratigrafia ongi ikusteko eta materialak lortzeko. Horrekin zer lortu dugu? Bai? Nik 1200, 1200 kristaurreko data horiek aipatzen ditudanean, noski karbono 14a erabilita dakizkit. Bai? Beraz, lortu ditugunak dira hezur laginak, ikatz laginak, lagin organikoak, karbono 14 bitartez datatzeko eta hartara konparatu gero dugun arkeologian dugun erregistro arkitektonikoarekin. Eta horrela ohartzen gara Irulegiko orain lanean gauden bigarren eremu hortan badagola brontzearoko materialak dituen maila bat edo beste, badagoela beste etxe bizitza deituko diogun eraikuntza bat, gainean baduela beste bat, hauek ere burdinarokoak, eta gainean azkenengo bat. Eta hori da eskuaren mailako etxearen pareta, hori litzateke. Beraz, badaude Herrixka bat baino gehiago, bata bestearen gainean, gain jarrita. Eta noski, gero, ze kultura material ateratzen da hortik. Datazioak, arkitektura eta kultura materiala. Eta hortik, ikusi dezakeguna da, ba hori, brontzearotik, Kristo aurreko lehen mendera arte, erabat tipikoak diren kultura materialeko elementu hauek. Bai? Zeramika, kasu honetan, oso gauza indikatiboa da. Eta ikusten duzuen grafiko hori, askorentzat ulergaitza, guretzako tarteka ere bai. Bai? Hemengo grafiko honetan kokatuta daude, eta izenpetuta, agertzen diren depositu bakoitza, agertzen den egitura bakoitza, agertzen den lur mugimendu edo ekintza bakoitza, unitate estratigrafiko bakoitza. Eta guzti hori dena ordenean jarrita, honek, grafiko honek,
ahalbidetzen digu aztarnategiaren historia berregitea. Beraz, horrela kokatzen dugu, geografikoki kokatu ondotik, kronologikoki horrela kokatzen dugu Irulegiko herrixka hau. Eta gutxi gora bera, bere jatorria lehen milurtekoaren aurretik badago ere, gutxi gora bera hau da milurteko honetan, kristaurreko lehen milurteko honetan, bertan kokatzen da Irulegiko Burdinaroko herrixka. Eta hor dituzue, inguruan gertatutako zenbait gertakari garrantzitsu, ez? Baina, pixka bat, zentratuko gara hemengo fase hontan. Kristo aurreko lehen mendeko fase hortan. Ta zergatik? Zergatik begiratuko diogu batez ere azken faseari? Ba, begiratuko diogu batetik gehien ikertu dugun fasea delako, baina aztarnategi honen berezitasuna, lehen aipatu dut badela, baduen gain jarketa hori dena, baina aztarnategi honen berezitasun nagusia ere bada, izan duen erreketa bat. Ta erreketa horren ondorioz, da, azkeneko herrixka hortan izandako bapateko erreketa baten ondorioz, agertzen dira gauza guztiak lehendabiziko jatorrizko posizioan, posizio primarioan, bere tokian. Ta zer da topatzen duguna Area Zabalean ikertutakoan? Ba, etxe bizitza bat erreketa zantzuekin, ikusten dituzue, abeak, ikatza da, noski materia organikoa bestela usteldu egiten da, ikaztutakoan konserbatzen da, ikusten ditugu adobe adreiluak egosita eta denean, lurzoruaren gainean, denean zabalduta, hormen gainetik, beraz, erreketa bat. Baina erreketa hau, ez dakigu nahi gabe, ausaz, istripu baten bitartez sortua izan zen, edo nahita eginda zegoen. Eta hortarako begiratu behar da, pixka bat, agertzen diren materialen testu ingurua. Hemen ikusten duzue, gutxi gora berako berrera ikuntza bat, momentuz, oendik, errebisioan dago, hau ongi begiratu beharreko gauza bada, baina momentuz ditugun datuekin, horrelako zerbait ikusten dugu, Irulegiko bi etxe induskatu ditugu, ba, eskuaren etxean. Eta hemen barnetik, nola izanen zen. Bai? Dio da, nioen bezala, materialak aurkitzen ditugu jatorrizko posizioan. Ta horrek eskatzen ziguna zen, zehaztasunerantz metodologikoki esfortzu gehixiago egin beharra. Bai? Ez baita oso ohikoa horrelako aztarnategi batekin, horrelako maila arkeologiko batekin topatzea. Ta beraz, behin bakarrik dugu guk industeko aukera, eta horregatik ongi erregistratu beharreko zerbait da, ez? Horregatik apuntatzen ditugu georreferentziatuta agertzen diren elementu material guztien koordenatuak. Gero, ikusten duzuen mapa hontan, eta bai, egiten ditugun beste mapa askorekin, bertan gertatu den hori ba, berreraiki ahal izateko. Zeren, ikusten ditugunak dira, sukaldean agertu zaizkigula sukaldeko gauzak, sarreran, sarrerakoak, ikuiluan, ikuilukoak, eta hori da lehen mendeko herrixka honen irudi izoztu bat. Beraz, beraientzako drama handi bat, erreketa bat delako, baina guretzako zorte handi bat, bai? Albidetzen digulako irudi izoztu hori edukitzea. Eta ze elementu agertzen dira? Ba, beraiek jaten zituzten animalien, abereen ezurrak. Hau ere bai, 2019an aurkeztu genuen aur jaioberri baten ehorzketa. Burdinaroan, Kristo aurreko 800 ingurutik, sistematikoki erraustu egiten da. Errausten da, eta errausketa zelaietan egiten dira nekropoliak, herrietatik kanpo, herrisketatik kanpo, mendialdean kromletxetan edo mairu baratzetan, bai? Baina jaioberriekin berezia da. Jaioberriak ez dira iritsi guztiz, pertsona oso izatera, eta horregatik lurperatzen dituzte. Ez dituzte nekropolitara eramaten, baizik eta etxean, toki sakratua dena, baina aldi berean pribatua, etxean lur ematen zaie. Eta hau da,
ba, 2019an aurkeztu genuena, Pako Etxeberria eta Lourdes Errastik aztertu zuten aur jaio berri hau. Aurkitzen ditugu, garai zaharrenetako zeramikak, noski, garai berriagokoak ere bai, bai, eta hemen ikusten duzuen hau, hain justu, importazio bada, hori Italiati dator, bai, beraz, bazen herrixka bat, bazuena, bere gaitasun desente, horrelako materialak jaso alizateko, eta inguruan berbanatzeko ere. Eta noski, ba, burdinaroan gaude, eta nola ez, ba, metalarekin lotutako elementuak ere bai, metalaren produkzioarekin lotutako elementuak ere bai, momentuz ez dugu laberik topatu, bai, behar bada geofisikatik antzen bandezakegu non egon daiteken, baina bai topatzen ditugula, ba, hemen ikusten duzuen elementu hau, hau arragoa bada, bai, krisol gazteleraz, bertan burdina urtzen zuten, ikusten ditugu produkzioaren ondorio diren bazterkinak edo zepak direnak, eta baita ba, burdina lantzeko ondoren erabiltzen ziren erramintak ere. Eta erasora itzuliko gara, ze erasoa deituko diogu orain eta ez ausazko edo zorizko istripua, bai, irulegin gertatu zena eraso bat izan zelako. Oso ezoikoa da, horrelako burdinaroko herrixka batean, armak, armamentua agertzea. Armamentua desente agertzen da nekropolietan, bai, atu bezala, hileta atu bezala gehitzen zaielako. Baina armamentu hau eta batez ere armamentu mota hau oso ezoikoa da burdinaroko herrixketan. Eta normalki ez dira horrelako elementuak agertzen. Irulegiko kasuan, hemen goian ikusten dituzuen gezi punta hauek, bai, horrelako 50 agertu dira bi etxetan. Beraz, sekulako erasoa jasan zuten. Lehen mendean, tipologikoki badakigu gainera, lehen mendean kokatzen dela. Beraz, erreketa hori eraso bat, eta eraso baten ondoren, ez dakigu, beraiei, ze gertatu zitzaien, baina dena bertan utzi zuten, eta irulegietzen berriz habitatu, irulegietzen berriro inor bertara joan eta bertan bizi izan, ez? Tragedia handi bat beraientzat, guretzako sekulako zortea, nimen bezala, ez? Eta agertzen dira ere idazkerarekin lotutako elementuak. Ez da eskua idatzirik agertu den elementu bakarra. Hai, hemen ikusten duzuen hau, ezurrezko hau, elementu hau, estilus bat da. Eta hau da, burdinaro amaierako axota, boligrafoa edo arkatza izango litzateken zerbait. Bai? Gero, erromatar garaian, brontzezkoak dira, burdinaroan, ezurrezkoak, eta hoiekin argizarizko tabliletan idazten zuten. Material galgarrian. Material hori etzaigu iritsi, galgarria delako, galtzen delako, baina bai idazteko erabiltzen zuten elementua. Zeramika batzuk ere bai, izki batzuekin, eta lasai ze hau oso ohikoa da, Ebroarroan 100 agertu daitezke. Eta txamponak ere bai. Eta txamponak oraindik ikerketa fasean gaudenez denak ez ditut erakutsiko, baina hau bai. Hau bai eta hor guk otikes irakurtzen dugu eta ikusten duzu hor izki bat dala telarria, T maiuskula bat. Da honekin oroitu gero errango dudan kontu baten inguruan. Baina esku bat topatu genuen, ekainaren, 2021-eko ekainaren 18an, eta hemen non topatu genuen, bai, gorriz ikusten duzue, 6.000 deitu diogun eraikinaren, etxe bizitzaren sarreran, eta azken maila arkeologikoan, erasoaren maila arkeologiko hortan, eta horren gainean, abandonua. Eta noski, guk hemen ikusten duzue nola dagoen, nola ageri den, hor lurpean, brontzezko elementu bat gero eskua izango den hori, guk badugu protokolo berezi bat lanerako. Eta, noski, kasu honetan ekainean zen, baina ekainean, uztailean eta abuztuan ere lanean egoten gara. Eta
Arangurenen, Iruñerrian, udan, lanean, eguzkia eta sekulako beroa, ez? 2100 urtez, edo gehiago, baina kasu honetan, 2100 urtez, lurpean egon den metal bat, kanpora ateratzen badugu, eta uztaileko edo ekaineko eguzkiak zuzenean jotzen badio, akabo. Minutu gutxitan, pieza segituan ondatu daiteke. Beraz, egiten duguna da, norbait, kasu honetan bolondres bat, itzala egiten jarri. Arkeologo bat edo bolondres bat, itzala egiten jartzen dugu. Eta itzala egiten ari den bitartean, esku batekin itzala egiten du, ba bestean kamera bat ematen diogu, eta indusketa prozesua grabatzen du. Eta horrek, erregistroa are gehiago zehaztea albidetzen digu, ez? 10-9 bideo, ez dira baliagarriak eta elementu indeterminatuak izan ohi dira. Baina tarteka, bueno, ba, bideo ordu batzuk baliagarriak gertatzen dira, ez? Eta hemen ikusten duzu, irudi hauek bideotik ateratakoak dira, eta baita ikusi nola inguruan agertzen diren, ez? Zeramika zatiak, ikatzak, diodan, aipatzen nuen suntxik eta maila hori, eta brontzeak lurrean utzi zuen inpronta ere bai. Eta noski, hau gustatzen zait esateare bai, eskua ez nuen nik atera, eskua taldeko Leire Malkorra arkeologoak atera zuen, naiz da ni hor ondoan nintzen, bai. Eta berak atera eta berehala, ba ez genuen, ez errikusi, lurrez estalita zegoen esku hori, eta ez genuen, gainean, ez errikusi. Eskua zenik ere, ez ginen ohartu. Eta zer egin genuen? Ba, beste gainerako elementu guztiekin egiten duguna. Hartu, poltsa batean sartu, bere lur eta guzti, eta alik eta lasterren, Nafarroko gobernuko zaharberritzaile laborategira eraman. Eta hemen duzue, Carmen Usua, Nafarroako laborategiko zaharberritzaileak elementu hartu zuenean egindako argazkia. Eta bertan, ez da, ez izkirik, ez deus ikusten al, lurrez estalia dagoelako. Guk tentazioa izaten dugu, txamponak, horregalkoak, topatutakoa momentuan, ia pixka bat garbitu eta ia ikusten den. Ez? Baina segituan, ondatu egingo genuke. Hau egin izan bagenu eskuarekin, hangoian, irulegin, ekainan, gaur egun ja ez ginateke hemen egongo, ez? Eta horregatik, bakoitzari ere, espezialista eta profesional bakoitzari, bere adarrean, lanean utzi behar zaio eta kaso egin, noski. Eta horregatik, Carmenek jada bere laborategian garbiketa hori egiten hasi zenean, Carmen, ba, topatu zituen, hasiera batean apaindurak ziruditen puntu eta marra batzuk, eta segituan ohartu zen, ez hori ez da apaindura hori, idazketa da, izkiak dira. Bai? Hau gertatu bezala, niri deitu, bildu ginen, eta garbiketarekin jarraitu zuen. Eta egin zuen urrengo gauza izan zen, hemen ikusten duzu puntu bat, bai? Puntu horietako bat lurrez ustu. Eta lurrez ustu zuenean, hor ikusten da, nola patina, puntuaren azpian ere patina baduen. Bai, patina da, 2100 urtez lurpean egonda gero, sortu zaion erdoil geruzatxoa. Eta patina hori, puntuan ikusten dena, marran ikusten dena, eta eskuaren gainerako azalera guztian ikusten dena, patina bera da. Nafarroko Unibertsitate Publikoko Kimika Fakultatean aztertu genuen patina hori, eta antzinako brontze arrunt bat. Beraz, urrengo pausoa, ia, izkiak agertu dira, ba ia ikusten dugun, eta izkiak baziren, baina horrela, irudi hauekin, zaila zen izkioiek irakurtzea, ba ikustu puntuak, marrak eta erdoiak, zenbait tokitan, oso nahastuta ageri direlako. Baina, noski, koloreak aldatuta, ez gaur egun hau gauza erresa da, behitu ze ongi ikusten diren puntuak, eta nola bereizten diren erdoietatik.
Ta honek, albidetzen zuen testua ehuneko ehunean eta garbi irakurtzea. Bai? Baina guk, arkeologok, ez dakigu duela 2100 urteko hizkuntzen berri, zahar berritzaileak ere ez, geologoek ere ez. Ta horregatik, bai, lehenik eta behin, deitu genion Javier Belaza Bartzelonako katedradunari, esku hori irakurri zezan. Eta berak aholkatu zigun, Joakin Gorrotxategi, bai, hau ere etxekoa da, EHUko katedradunaren laguntza ere ukaitea. Eta hemen dago Carmen, bai, isilpean badakigulako zientzialariak bere denbora behar dutela lanerako, bere denbora behar dugula eta lasaitasuna, eta isiltasunez elkartu ginen autopsia bat egiteko. Beraiek autopsia deitzen diote eskua zuzenean ikustea eta zuzenean irakurtzeari. Ba, bi autopsia egin zituzten eta bertan adostu zituzten testu honetako hizkiak eta irakurketa. Bai, hauxe da. Irulegiko eskuak duen testu hori. Baina ez da testu bakarra. Bai, idazkerari begira lehenik badagoelako testu bat lerroen bitartez inzisioak eginda idatzi zena. Eta haren gainean puntuz osatu zen testu hori. Oso aldaketa gutxi daude, bai? Oso aldaketa gutxi dira testu. Bera da, baina puntuek osatu zuten lerroz egindako lehendabiziko zirriborro hori. Eta hau oso ezohikoa da idazkerari dagokionez. Ez? Nik hemendik aurrera hitz egiten dudan guztia eta epigrafiaz eta linguistikaz emango ditudan datuak Javier Belazak eta Joakin Gorrotxategik emandakoak dira, bai? Beraz, epigrafiari begira, idazketari begira, hau oso ezohikoa da. Mendebaldeko inguruan bakarra da lerroz eta puntuz idatzita dagoena. Mendebaldeko Erromatar Imperio inguruan bakarra da. Bi idazketa sistemak dituena. Beraz, ja, bueno, bada zerbait berezia, sartu gabe gainerako gauzetan. Baina are gehiago. Hau baldin bada punteaturiko testua, transliterazioa eginda, ara, lehendabiziko hitz ezagun hori agertzen zaigu, eta hor, zori eta on elementuak ageri dira. Hai? Eta zori eta on elementu horiek, zorionean, hori agertzen da Erdiaroko lehendabiziko euskarazko testuetan, Lazarragan, Etxeparen, hor daude. Bai? Beraz, euskarak dituen testu zaharrenetan agertzen dira. Baina, akitanierazko onomastikan ere, erromatar garaian, latin tartean, agertzen diren pertsona, bertako pertsona eta jainkoen izenetan ere, zori eta on, agertzen dira. Beraz, bere kronologia pixkatxo bat atzeratu da, baina ez du arazo historikorik suposatzen, eta euskaraz, euskara erabilita, lehendabiziko begikliskan ulertzen dugu, ez? Zorion. Eta gero badira, beste zenbait elementu ere, eraukon bezala, hori aditza izateko sekulako itxura du, ez? Bada, gaur egun behen afarreraz erabiltzen den zeraukon aditza, bueno, hor dago, eta testuaren amaieran egoteak ere, badu bere esanahia. Baina tartean dagoen guzti hori dena, oraindik ikertzeko aleginean ari dira horrekin. Eta ez da bat ere gauza erraxa, idazketaren teknikaren gatik. Bai? Idazketa paleohispaniarra delako, eta hemen ikusten dituzue, hitz batzuk, hizki batzuk, nola, zuzenean beste hitz hizki batzuk ematen dituzten, baina zenbait hizkik ematen dituzte silabak ere. Eta ez silaba bat, baizik eta aukera bat baino gehiago. Beraz,
oso konplexua da, eta horregatik zaila da, hemen tartean dagoen guzti hori dena, ongi ikertzea. Baina, hau da, ziur ez dagoena, baina ziur dauden gauza batzuk, aipatzeko ere, gai bagara. Tau da, testu punteatuan, ziur zer dago? Ba, ziur dago, hor idatzita dagoen hizkuntza hori, ez dela zeltiberiera. Zergatik, badituelako bi erre. Erre hau eta erre hau. Iberierak biak baditu, baina zeltiberierak ez. Zeltiberierak hau bakarra. Eta hemen bi ageri dira. Beraz, zuzenean ja, ez da zeltiberiera. Zeltiberiera, gutxi gora bera, gaur egun Soria, Mesetan hitz egiten zen eta idazten zen hizkuntza hori da. Garai hontan. Eta bestalde, agertzen diren hitzetatik bat bera ere, ez da, agertzen zeltiberieraz agertu diren 200 idazkietan. 200 idazkera inguru, idazki inguru agertu dira zeltiberieraz, eta hemen dauden hitzetako bat bera ere, ez da horietan agertzen. Beraz, bat inguruko idazkera eta hizkuntza bat baztertzen dugu. Baina, izan zitekeen, iberiera, baina ara hor agertzen zaigu T maiuskula hori, ez? Eta T maiuskula hori iberieraz dauden 2500 inguru idazkietako bakar batean ere ez da agertzen. Eta justu agertzen da egungo Nafarroako inguru hortan agertutako zenbait txamponetan. Baskoien eremuko zenbait txamponetan. Beraz, honekin ere, esan daiteke, lehen begi bistan behintzat, iberiera ez dela. Ta gainera, testua bera ikusita, testuko hitzetatik, bakarra, eta ese akari izango litzateken hortan, akari hori izango litzateke, 2500 iberierazko idazki horietan, nonbait bi aldiz bakarrik agertu dena. Eta oso testu inguru ezberdinean, eta atzizki eta aurrizki ezberdinekin. Beraz, iberiera ere ez da. Eta ezpada zeltiberiera, ezpada iberiera, eta gainea lehendabiziko hitza ulertzen badugu, eta azkenengoa ere, gutxi gora bera, eta euskaratik ulertzen bada, ba, horrek eramaten ditu filologoak pentsatzera, hain justu baskoieraz idatzitako testu bat dela. Zer diote iturri idatziek baskoien inguruan? Ba, bazituztela hiri batzuk eta bazutela gutxi gora berako lurralde bat. Eta hor ikusten dituzue, behaien lurraldea gutxi gora bera hori izango zen, eta iturri idatziek aipatzen dituzten baskoien hiri hoiek. Hiri hoietako batzuk, txamponak sortu zituzten, txamponak jaulki zituzten, hor baskunez jartzen du, ez da imunez irakurtzen dugun. Baina, idazkerari begira, ikusten duguna da, hor arsaos jartzen duen hortan, erre hori, hori berezia da. Iberieraz ez da erre hori inon agertzen. Sesarseko e hori ere, guk e bezala irakurtzen dugun hori, e hori ere ez da iberieran agertzen. Otikeseko T maiuskula hori, T larri hori ere, ez da iberieran agertzen, eta ara gure eskuan bai, eta ara txampon hau irulegin agertzen zaigu. Edo utan bateko teak, bat alde batean eta bestea bestean. Beraz, bada epigrafikoki berezia den inguru bateko testu bat. Eta gero, hau ere, aipatzea, komeni den gauza bada, ze pieza hau jende gutxik ezagutzen du, baina pieza hau ikertu zuen Javier Belazak, epigrafistak 80. hamarkadan, eta pieza hau Zaragozako museoan dago gaur egun.
Tarangurengo brontzea bezala ezagutzen da. Ikusten duzue, pieza epigrafiko gehienak horrela kontserbatzen dira. Hau da, Irulegiko eskuaren beste berezitasun bat. Hasiera bat du eta bukaera bat eta osorik dago. Ze, testu hau irakurtzerako garaian, ikusten duzue, izki batzuk bai, beste batzuk ez, puskatuta dago, ez du hasierarik, ez du amaierarik, eta horrek irakurketarako zailtasun haunitz sortzen ditu. Baina, garbi, berriz ere, ez da zeltiberiera eta gutxi gehiago erran daiteke. Baina, Irulegiko eskuaren sekulako antza du, ez? Eta Arangurenen topatua, baina nola topatua? Ba, furtiboek, detektoristek topatua, eta kolekzio pribatu batetik Zaragozako museora, Zaragozako museoan bukatu duena, baina testu ingururi gabe. Ez dakigu, nongoa den, Aranguren hartzen du. Baina ez dakigu ze garaitakoa, ez dakigu Irulegikoa ote den edo ez, eta beraz, zailtasun handiak ditugu, hau ulertzeko. Pentsa zazue, Irulegiko eskua horrela topatu izan bagenu. Museo batean, kajoi batean, erreferentziari gabe. Ba, interpretazioa asko zailduko zuen, ez? Eta arazo hau egon badago. Baina ikusten duzue. Hau ere, hemen dago, testimonio lekukotza epigrafiko hau behar bada orain dakigunarekin agian Irulegin kokatu daitekena. Eta markatu eta hau zen Irulegiko eskuaren aurretik zegoen panorama epigrafikoa. Hemen ikusten da utxune bat, bai? Hor inorrez tausartu kolore bat edo beste jartzera, hain justu ba azaltzen diren txanponak, azaltzen diren lekukotza horiek ez direlako ez hemen eta ez hemen guztiz kokatzen, baina Irulegiko eskuarekin ba, Javier Belazak ondoko hauxe sartzen digu, ez? Eremu bat berezia dena idazkeraren aldetik beste ondoan dituen gainerako eremuetatik. Eta epigrafia baskoia, edo baskoierako epigrafia edo, deitu dio. Baina, Irulegi badator, eskua dagoen lehen mende horretan, eta erromatarrekin talka bat dago. Ez da erromatarrak baskoiak konkistatzera datoztela, baizik eta erromatarrak iristen dira gerra zibil testu inguru batean. Pompeio eta Sertorio, bi bandoen arteko gerra zibil bat, Hispaniako lurretan gertatzen dena, eta noski, gure lurraldean ere bai. Baina egungo Euskal Herriko, gainerako lurraldetara, Erroma beste garai ezberdinetan iristen da, eta erromanizazio prozesua oso konplexua den gauza bada, eta ez da bapatekoa, mailakatua da, baina lehen mendean gutxi gora bera gertatzen den afera bada. Eta horren ondorioz, latina ezartzen da hizkuntza bezala. Bai, hemen ikusten duzue koloretan jarrita gutxi gora berako data nagusiekin. Bai? Ez dela bapatean erromanizatzen gure lurralde hori, baizik eta pixkanaka eta bere erritmoaz, baina bai latina ezarriko dela hizkuntza nagusi bezala. Bai, hemen gustatzen zaigu pixka bat irudi grafikoekin azkar ulertzeko, ez? Nola 100 urtetan pasatzen garen irudi hortatik beste irudi hortara. Eta zer topatzen dugu gero? Ba, latina eta erromatarrak. Bertakoak dira, baina erromatarrak dira. Ez? Eta noski, hauek eozketetan, nekropolietan eta agertzen diren arak dira, eta hemen latinez idatzitako formulak daude, oso formula ohikoak direnak. Baina, gure lurretan, pertsona eta jainkoen izenak bertakoak dira. Eta lehengo Irulegiko eskuaren mundu hortara, eramaten gaituzte, ez?
hemen dugu, Andeloko Larraje, edo Lergako Umezahar, bai, beste zenbait izen ere bai, Nafarroan agertuta daude, hauek, gehiago badira noski, baina iparralden ere bai, eta gehienak hasieran egungo iparralden agertuak ziren, horregatik Akitaniera deitu zaio hizkuntza horri, gero Nafarroan, azken hamarkadetan agertu diren guztiekin, baina Baskoiera, Akitaniera, hor nahastu den zerbait da, ez? Hemen daude, Joakinek aztertu zituen, gorriz Baskoieraz agertzen direnak, eta morez Akitanieraz agertzen direnak, gauza bera dira, bi hizkuntza hauek. Eta hemen, horiek hauek baldin baziren pertsona izenak, hauek dira jainko izenak. Beraz, bada, mundu bat, agertzen dena latinaren azpian. Eta hemen ikusten dugu, bai, badira zenbait idazkeren agerpenak, gurea justu latina baino lehen, hortxe, agertu zaigu, eta hau da berrikuntza nagusia, bai, agertu dela, ze orain arte filologoek eta epigrafistek pentsatzen zuten baskoi hauek etzirela izan inoiz idazteko gai. Txanpondu zutela zerbait iberiarrei imitatuz, baina horrelakorik ez. Testu bat hasi eta bukatzeko moduko idazkera garatu zutenik ez. Eta are gutxiago iberieratik hartu eta beraien hizkuntzara egokitu zuten idazkera bat zutenik. Noski, hemen ikusten dugu, latina sartzen zaigu, eta bada mundu honek jarraipen bat du, hor, baina ja latina artean. Eta gero noski, orain arte hizkuntzaz eta epigrafiaz eta idazkera zaitu banaiz, alderdi arkeologikotik ere, brontzezko esku bat da. Eta hori ja, brontzezko esku bat idatzita egon gabe ere, bada arkeologo batentzako zerbait garrantzitsua, ez? Eta gainera, etxeko sarreran hiltzatuta topatu badugu, are gehiago. Beraz, hortxe, ikusten duzue, gutxi gora bera, gure proposamena da, gutxi gora bera nola kokatuko zen. Bai? Abea topatu genuelako, ikaztuta, eta esku hori idatzirik jendeak ikusi dezan, zorion jartzen du goian, ba hau interpretatzen dugu, etxera sartu nahi duen horrendako, edo etxe hortan bizienarentzako, zoriona eskatzeko elementu bezala, edo zori gaitza urruntzekoa. Bai? Eta paraleloei begira, ba, Ebro arroragoaz, mundu zeltiberiarrean eta mundu zeltikoan ez dago eskurik, baina mundu iberiarrean bai, baina ez idatzita, bat bera ere ez da gertu idatzita, hauek dira mundu iberiarrean dauden paralelo bakarrak. Bai? Hemen dago Hueskan agertu zen esku hau, testu ingurutik kanpo, eta idatzi gabe. Eta aldiz, hemen bi monumentuetan, bai, hau ere Hueskan agertua eta hau Teruelen, eskuin eskuak denak, eta estela gorantz begira, museoan gorantz begira jarrita baldin badaude esku horiek, gaizki jarrita daude eta ohartu ziren 2014an bertzaldera beharko lukela, bai, bera begira beharko lukela. Baina interpretaziorako, ba, gutxi gehiago laguntzen digu, ez? Idatzirik ez daudelako. Barkatu. Eta idatzita dagoen esku bat topatzeko, ba, urrun joan behar izan gara. Bai? Hau da, Zafarreko eskua, Yemeneraino joan behar izan gara, erromatarra da, Zafarren, Yemenen, baina esku erromatar bada. Eta bertan, idatzita dago. Eskuin esku bat, idatzita, eta zoriona eskatuz bertako jainko bati. Bai? Beraz, interpretazioan, ba, gure eskua interpretatzeko, asko lagundu digun elementu bat izan da. Irudi hontan ikusten duzue, Joseba Larretxeren infografia hontan, labur bildurik agertzen da, egin dugun
lan guztia egin dugun ikerketa prozesu guztia. Batetik, landa lanari dagozkion aipatu ditudan, xeki aipatu ditudan lan horie guztiak, eta gero laborategian eskua bera ikertzeko egindako guztiak. Eta noski, behin da berriz, horregatik aipatzen dut hau talde lan bat izan dela, ba, bertan lan horie guztiak egiteko, gai bakoitzean adituak diren ikerlariekin aritu garelako. Eta hoxe da, nire partetik azaldu nahi nuena Irulegiko eskuaren inguruan. Hemen ikusten duzuen irudia da indusketa kanpaina batean ikusi daitekeena, udan, Arangurenera baldin bazatoztete eta Irulegira igo, hau da, Irulegitik ikusi daiteken irudia. Eta aurten, ba, zorionekoa gara, ze hiru hilabetez egongo gara lanean. Ekainaren 15tik irailaren 15ra. Eta noski bisita gidatuak eskainiko ditugu Arantzadiko web orriaren bitartez. Eta noski inork jakinmin gehiago badu eta honen inguruan irakurri nahi badu, baditugu liburuak ere, bai, argitaratu ditugun hor dagoen liburu hori. Liburu horiek Arantzadiren web orrian ere eskuratu daitezke, Arantzadiren egoitzan, eta hemen ere ekarri ditugu batzuk, norbaitek nahi baldin baditu, eta bertan agertzen da xeeki, ba, hemen aipatu dizuedan ikerketa prozesua. Eta honen bestez, hau ixe zen, nik gaur hemen zuei esan beharrekoa. Gogoa geneukan hau entzuteko, eta nik uste nire nipin, asebetetak editu nahi zela. Eskerrik asko, eman duzun itzaldegatik, baina nik uste hemen galdera asko daudela egiteko. Bai. Eta orduan hitza da, ba, justu entzulerekoarentzako da, eta nahi duenak eskua altxa dezala, eta eman hasiko gara, ba, zegoen, basan da. Apa, eskerrik asko, nire oso azetute geratu naz, eta bueno, zorionak olako aurkikuntza bat egitearren doktoretzan, zagozala, bale? Ni ikerlari zenaz, baina eta hizkuntzalaritza nabil, baina adimen artifiziala eta hizkuntzalaritza arteko alor baten, hizkuntzalaritza konputazionalien. Da bueno, nire galderak apurbet horti joango dire. Eta bueno, nik badakit, bere momentuen, ba, ustot, Gorrotxategi bera ibilizala eta Lakarra, enau ziur, proto-euskeran inguruen eta ibili ziren ikertzen. Eta galdetu gure notzun, ia, karo, eskuontan agertu dan hori bat datorren ba, euren teorizekaz. Hori da nire galdera ez dakit erantzun lehiken ala ez, baina bueno, hori galdetu guen nahi neban. Eta gero bestetik, hor jarri dozu mapa hortan baskoiera deitzen dozuen hori, ba, euskerien aurreko euskerien ancestro hori, bai, agertzen da bakarri, ba, Nafarroa eta Akitania ingeruen, claro, hemen barduloak eta autrigoiek eta egon ziren, horren inguruen lino ez dakigu, ez da, baskoiera egite ben, edo igual zeltibero egite ben, badakit ez datorrela zuzenien honegaz batute, baina, bueno, ez dakit, hori be interesadekot horren inguruen. Eskerrik asko. Bai, mila esker. Egindako ekarpenengatik. Ez dakit, berriz ikusteko aukera badugun hau. Bai, eta hartara mapa jarriko dugu berriz. Dena den, lehendabiziko galdera erantzungo dut, hortarako ez dut maparik behar. Lehendabiziko galdera, ia Joakinek eta Joakin Gorrotxategik eta Joseba Lakarrak egindako ikerketen inguruan zer suposatzen duen aurkikuntza berri honek. Ba, nik egia erran gutxi dut horren inguruan esateko, ze Joakinek berak ikertu du hau. Beraz, Joakinek ikertu du eta momentuz behintzat aipatu ditudan ziurtasun horiek ez dute haiek lehenago esandako deus gehiegi mugitzen. Bai, espero gabeko aurkikuntza bat izan dela idazkerari dagokionean. Hau da,
beraiek ez zuten, naiz eta Javier Belazak, aukera hori, ate hori, irekita behin baino gehiagotan uzten zuen, herri alfabetatu bat zirela, hori bai da, guztiz gauza berria. Eta idazketa sistema propio bat zutela, ere bai. Bai? Hori, Joakinek eta Josebak hori ezin zuten aurre ikusi, frogarik etzegoelako. Bai? Baina gero ja, linguistikoki, momentuz behintzat, eskuak ez du, bereiek diotenan inguruan, kontraesanik sortu. Bai? Ala ere, ikerketa prozesuan dago, eta ikerketa honek luze iraungo du. Badago beste lekukotza epigrafiko bat oso interesgarria dena, eta da Andelon agertu zena, eta da Likineren mosaikoa. Eta mosaiko hori ikertzen gaur egun ere oraindik bueltak ari dira 25 urtez. Eta 25 urtez eztabaidan. Bai? Eta hain justu eztabaida gogorrena Irulegiko eskua ikertu duten bi filologoek daukate, bai? Belazak defenditzen du baskoiera dela, Joakinek hasieran defenditzen zuen behar bada ezetz, orain ez dakigu eta hor dabiltza eztabaidan, bai? Beraz, eztabaida filologikoa luze joango den kontu bat izango da, aipatu ditudan ziurgabetasun hoiek joko dute luze, baina aipatu ditudan ziurtasunak ez. Hortan ziurtasun horiek hor daude, eta ados daude denak horretan, ez? Beraz, hori lehendabiziko galderari dagokionean. Bigarrenari dagokionean, ba, ze erantzun, ez? Hemen ikusten duzu, bai, hor bada agertzen da, hor Iruña Beleiako idazki bat badago, baina gainerako guzti hontan, bai, hor utxune handi bat, ez? Eta, noski, Nafarroan orain arte, egon baziren, baina, orain dela gutxira arte, hau da, Irulegiko eskua agertu den arte, hau marrazterik ez zegoen. Eta honek, gogoeta batera eramaten gaitu. Eta da, Irulegiko aztarnategian, 2007-tik, aurten arte, aritu gara lanean, eta eskua agertu da 2008 batean. Pentsatzen bat urte diren. Bai? Eta urte horietan, denean, indusketa lanean aritu gara. Aritu gara Irulegin, baina aritu gara beste toki askotan ere. Eta beste toki askotan, naiz eta lana fin egin, ez dugu horrelako elementurik topatu. Beraz, gogo eta lengo mapa beste mapara itzuliz, gogoetak eramaten gaitu pentsatzera, ba, hain justu lan asko daukagula egiteko, ian onden, atzera goinik, agertuko da, ez dakit buruan duzuen mapa Burdinaroko herrixkak zituen hori, oso hasieran zen, hemen. Hau ikusita, ba, gogoeta hortara eramaten gaitu, ez? Begira zenbat lan dagoen oraindik egiteko. Eta zenbat lan dagoen, eta zenbat esfortzu suposatzen duen. Hau da, Irulegiko hau sari bat izan da, baina urte luzez eta epealdi luze batean lan egin behar da horrelako emaitzak lortu alizateko, eta behar dira ikerketa taldeak kontsolidatu, eta behar dira unibertsitateak sarean lan egiten jarri, eta behar dira jende gaztea, behar da ontarako 10 urte, 20 urte ariko dena industen. Eta guk sekulako zoriona izan dugu, sekulako zortea izan dugu, ba, pieza hau agertu zaigulako. Baina agertu ez balitz lanean jarraituko genuen, beste askok bezala, eta behar dena da lan hori, azpiko lan hori, egin dadila. Epe luzean, sistematikoki eta ongi, beste eremuetan ere bai. Eta behar bada, hemendik hamarkada batera edo bi hamarkadatara, ba, izanen ditugu
galdera horiek erantzuteko material gehiago. Baina bilatzen ez bada, badakigu ez dugula erantzuterik izango. Kuriositate bat, zuk okrespanago esan duzu protohiria izan dela. Orduan argi dago zuretzat diferentzia dagoela hiriaren eta protohiriaren artean, eta honegaz lotuta nahiko leku berezia da hor garaian, eta orduan zeintzuk dira aspektu ekonomikoak, ura, non daude landareak, nahiko kokapen berezia da eta lotuta egongo da, suposatzen dut nik, hiri eta protohiri horregaz. Ba, galdera interesgarria da, oso galdera arkeologikoa da. Hiritartasunaren inguruan, azken hamarkadetan arkeologoak, baina ja, mundu mailan eta Europa mailan, eztabaidan ari dira hiriaren sorreraz. Eta hiritartasuna duela gutxira arte ulertzen zen, oro har, arkeologoen artean, termino oso mediterranearrean. Bai? Hau da, Irulegiko herrixka dagoen bitartean, pentsa dezakegu Erroman zer dagoen. Eta Erromaren kolonietan zer dagoen. Eta haiei hiri deitzen bazaie, badituztelako eraikuntza oso espezializatuak, badituztelako eraikuntza publikoak, badituztelako aisialdirari loturiko eraikuntzak, planifikazio ikaragarri bat, bai? Eta noski edadura zabal bat ere, horiek baldin badira Erromatar garaiko hiri bat bereizteko ezaugarri nagusiak, gehiago ere badira, baina hoiek baldin badira, hoiek begi hoiekin gure herrixkak begiratzen baditugu, Erromatar batentzako ez dira hiriak. Bai? Beraz, horregatik protohiri. Noski, ikusten badugu hemen agertzen diren herrixka guzti hoien tamaina bataz bestekoa zein den eta hirigintza nolakoa den, Irulegi baskoi batentzat hiri bat zen. Hiri garrantzitsu bat zen. Bere planifikazioarekin, etxeak ordenatuta, arkitektura harrizkoa eta adobezkoa, harresiak, bazituen ere, gune irekiak, kale nagusiak, antolamendu bat. Hori, Atlantiar isurialdean, hemen inguru Gipuzkoako herrixkauetan, ez da nabari. Beraz, eskala, edo nundi begiratzen den, begiratuta, dei diezaiokegu hiri, opidum, bai, termino latino batean, edo herrixka. Zerkin konparatzen den, hor dago, ez? Hau galdera sakona da, eta badiot, Europa mailan, eta batez ere, Erte Europako hirigintzari dagokionez eta eztabaidan dagoen kontu bada, eta egia da kontu zibili behar dela termino bat edo beste erabiltzerako orduan, baina beti ongi justifikatu ezkero, zergatik deitzen diogun hola, ba egin daiteke, ez? Horregatik nik batez ere begiratzen badut Ebroarroko herrisketara, garai hortako herrisketara, adibidez Bianako La Custodia hiriari begiratzen badiogu, Irulegiko garai berean erasotua eta abandonatua izan zena, hori, erromatar baten begietara, seguraski hiri bada. Eta baskoi batentzako ere bai. Irulegikoa, erromatar batentzako, behar bada ez da hiria, baina baskoi batentzat bai. Bai? Mendi alderantz goazen enean, hirigintza hori, ba, pixka bat, zaugarri bereziak hartzen hasten da, diluitzen hasten da, ez? Eta orduan, hor dago terminologia, egungo arkeologoon terminologian arazo bat, baina beno, ezaugarri horiek ditu eta nahiko ezaugarri ohikoak dira gure ikerketa eremuan. Ez dakit ongi erantzun dudan edo aski erantzun dudan edo bai. Bai, eskerrik asko eta zorionak, nik uste zinez interesgarri izan dela zure hitzaldia. Nik galdera bat dut, aipatu duzu nola garai hortan
persona nagusiak erretzen zituzten, eta ume txikiak ez. Bueno, herri hau erori baldin bazen eraso baten ondorioz, eta horren beste gezi aurkitu badira ezurrak. Aurkitu dira nagusien ezurrak, zen ez zitu, utzi bazuten ez zituen inork ere erreko. Ordan agertu da horren zerbait horren inguruan. Oraindik ez dugu topatu olakorik, eta pentsa daitekeena da, batez ere inguruko beste hirietan eta beste errisketan topatu denarekin, ez, aurreko galderari erantzunez, La Custodia Vianako hiria aipatu dut, hiri hori ez da Baskoia, Beroia da, zeltiberiarren etniako erriska Beroi bada, eta hain justu gerra berdinetan, Pompeio eta Sertorioren arteko gerretan erasotua izan zen hiri bada, berriki oraintxe, Javier Armendariz, Nafarroako arkeologoa ikertzen ari dena. Eta hango erasoan, kalean, topatu ditu hildako batzuk. Bai? Lehenago, Armando Llanosek Laoian topatu zituen bezala, horrelaxe kalean botata. Buru batan, beso bat hor, tragedia bat, eh? Guretzako oso ongi, guretzako zoragarria da, baina behaientzako benetan gauza gogorra eta bortitza, ez? Gerra erromatarrek egiten zuten gerra hori. Guk momentuz, bi etxe eta kalezati txipi bat industu ditugunez, ba ez dugu, hildako horik topatu kalean, baina, bueno, nor daki, ez? Hiru hilabete zegoenen gara horten lanean, eta bueno, esku, brontzezko esku bat idatzita topatu baldin badugu, ba, nor daki, ez? Ez urrak konserbatzen dira, beraz, angelitu baldin badira, agertuko dira. Baina, hori, ba, datorkigun lan bat da, eta ea zortea dugun. Beste galderaren bat? Ba, nina nizun galdetu, nik, oza, Irulegiko eskuia lehenengo aldiz ikusi nuen gogorau ziten tesera oitako bat edo bezala, itxurakoa, eta bertzen dan diferentzie, ez dakit. Bai, tesera aipatu dazu, ez? Tesera bat, bai. Eta gainera horren inguruan ere, hasiera batean, bazirudien, ez? Zenbaitzuk, ba, garbi ikusi zuten hori tesera bazela. Gure bi ikerlariek, lehendabiziko, ikusi zuten lehendabiziko momentutik, bazertu zuten tesera bat izatearen hipotesia. Zergatik, teserak askoz tamaina txikiagoko elementuak dira. Brontzezko elementuak dira. Idatzita agertzen dira bai, zeltiberiarrez, eta eremu zeltiberiarrean. Eta bai, egia da, kronologia hontan agertzen direla, baina irauteko pieza batzuk dira. Eta sendotasun handikoak. Eta normalki, pieza hori bi puskatan banatzen zen. Hau da, zeltiberiarrek ospitium deitzen den zea bat, instituzio bat materializatzeko erabiltzen zuten elementua. Hau da, ni kasu honetan, La Custodiako biztanlea banaiz, Laoiako beste biztanle batekin, norbanako batekin, edo hiriarekin berakin ere, nahi baldin badut klientela, harreman klientelar bat sortu, hitzez akordio hori egin ondoren, hartuko dut tesera bat, bitan zatituko dut, erdia, berak eta erdianik. Eta elkartzen garenean, bi teserak elkartuko ditugu, eta ospitium hori bai, gauzatuko da. Hortarako, erabiltzen ziren pieza hauek. Eta pieza horiek beraz, txikiak, bai, baina sendoak izan ohi dira. Eta Irulegiko eskua, bai, urruti gaude ez, baina behar bada igual, hobe hasierako hau jartzen badut ez. Irulegiko eskua, xafla oso mea da. Eta gainera iltzatuta dago. Eta bestalde, ospitalitateko tesera hauek, zeltiberiarrak dira, zeltiberiarrez daude, eta gure eskua ez. Beraz, lehen momentutik, bi adituek baztertu zuten hipotesi hori.
tamaina, morfologia eta erabileragatik. Eta bestalde, ezaugarri linguistikoak ere hor daude. Bonik bat egiteko gogoa badaukat. Bai. Bueno, eta nire galdera da, osea, ikusi dudanez, zertiberiarra, azkenean baztertu egin duzute, ba, azkenean hizkuntzipologia edo terminologia hori bat daudelako, izki batzuk horrez daudenak. Gero iberiarrak gelditzen da, eta horra saltzen dira iberiarrean, azkenean eondi hori eta erre hori azaldu dira hor, beste gan ez direnak agertzen, ez? Eta hortik ondorioztatu egiten duzute, ezin dela iberiarra izan, ez? Hori da esaten dena. Horrek esan nahi du, hizkuntza honetan, ezberdina balima da, egon gozela ahoskatzeko moduren bat, hor iberiarrean ez dena agertze. Eta beste alde batetik ikusten ari naiz, denek erabiltzen duten hizkuntza patroia berdina dela. Ez? Eta gero beste azkenia bukatzeko, hor daude lau lerro. Baina zuek edo pixka bat egin dutena lehendabizikoa eta beharra da azkena. Osa, hor lan asko dago, eta nik nola ez nahi zena ditua, ez dakit nik iberiarraren azpian ez aldago horrelako patroi bat edo hizkuntza bat non ezagutzen den. Ba, oso galdera, oso ekarpen interesgarria da, eh? Batetik, bai, ez, aipatu ditugu, errepikatuko dut, aipatu ditugu, badaudela bi erre hauek, horrek eramaten gaitu, lehen begik liskakoan baztertzera zeltiberiarra izatetik, baina gero testua bera ere hartu, eta zeltiberieraz dauden 200 idatzien datu basearekin alderatuta ikusten da erabat desberdina direla. Ta gauza bera iberierarekin, iberierako datu basera joatzen bagara, eta dauden 2500 idazki inguru hartzen baditugu, hor bada, akari, bi idazkitan agertzen dena, baino ez, modu hontan, bai, salirrakari azaltzen da, eta hoi beste belazak garbi dio, beste testu inguru bada, beste gauza bada, eta bakarrik bitan agertzen da. Beraz, ez duela, hor agertzen den, hemen agertzen den deusek, iberieraz dagoen korpusarekin inolako antzekotasunik. Eta gainera, badituela zenbait ezaugarri epigrafiko, ez daudenak iberieran, eta bakarrik hemen dauden lehen erakutsi dizkizuedan txanpon hoietan daudenak. Noski, guk hemen T maiuskula bat daukagu, eta guk otirtan irakurtzen dugu, ba, nolabait irakurri behar delako, ez? Baina T hori ez dakigu, zehazki, ze fonema den, ze soinu den. Eta berdina, sesarseko E hori, berdina, arsaoseko R-arekin. Ez dakigu, hoiek ze soinu zuten. Badakiguna da, iberierak ez duela tresnarik soinu hoiek esan alizateko, eta horregatik, gehitzen zaizkiela soinu hoiek esan alizateko. Bai T-a, bai R-a, bai izki hoiek beraiek ibiltzen ez dituztenak, hartu, alfabetoa egokitu, izki hoiek gehitu, eta baina baliagarria da, beraiek erabiltzen zuten hizkuntza hitz egin eta idazteko. Bestalde, aipatu beharreko gauza bat da, ez, aipatu duzu mundu bat badela pixkati iberieraren inguruan, da denak ere idazkera berdintxua dutela, idazkera paleohispaniko guztiak, bai, hau da, latinaren aurretik, idazten diren idazkera guztiak, denak feniziarretik datoz. Eta lehen da biziko, Kristaurreko 900 inguru hortan, 800, 900, ez da baidan haidia, baina 900 inguru hortan, Levantean feniziarrek jarritako kolonietan, hor, erregistratzen da lehen aldiz, Iberiar penintxulan idazkera. Hortik, edatuz doa, bertako biztanleekin, indigenekin duten harremanaren ondorioz, indigenek hartzen dute alfabeto hori, egokitzen dute, eta beraien hizkuntzarako erabiltzen dute. Eta horrela sortzen da, tartesira, horrela idazkera, eh? Horrela sortzen da iberiera, iberierak baditu baina bi
idazteko modu ezberdin, bai, hegoaldekoa eta iparaldekoa. Horrela sortzen da gero zeltiberiera, iberierari kopiatuta, eraldatuta eta berera moldatuta, eta baskoiek ere gauza bera egiten dute. Ondoan idazten duten biztanleak iberoak dira, hartzen dute haien idazkera, egokitzen dute beraienera eta balio die. Ta guzti hau idazkera hauek desagertzen dira latinarekin. Eta alfabeto latinarra guk erabiltzen duguna Erromak hori ezartzen du. Zertxobait behar bada irauten dute 100 urte, 200, baina oso modu minoritarioan eta azkenean desagertzen dira eta alfabeto latinarrak ordezkatzen ditu. Baina denak datoz sustrai berdinetik eta egokitzapen txikiak eginez doaz penintxulan barne aldera doazen enean. Beste galderarik? Bestela, amaitu zaten emango dugu eta nik uste txalo bero bat eman behar diogula, merezi duetan.